Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez, Unat magazinera, gaur asteazkena da, eta urtarrilaren 25 gainera. Gaurkoan bi elkarrizketa izan ditugu. Lehenik eta behin, arteaz arituko gara, izan ere hitz Iriarte, antzezlearekin eta kantariarekin. Egonen gara izan ere otsailaren bortzean, hemen Iruñean, nanopastoral bat antzeztuko dute, aurkeztuko dute, Ketariatik mundura izenekoa, eta bera kontatuko digu zertan datzan nanopastoral hau, ez dela aurkitu duten partikula berri bat, baizik eta antzezpen bat, antzezlan bat da, eta hitzek azalduko digu zertan datzan, zer den pastoral bat, eta zein den kontatuko duten historia eta berezitasunak. Bigarren elkarrizketan berriz, historiaz arituko gara, Pelli Lekuonarekin, bera irundarra da, eta Bidasoako elkarte memorialistak monografiko bat kaleratu berri du, Bidasoako komandantzia militarraren inguruan. Hau, 1937 eta 37an kokatzen da Gerra Zibilaren testu inguruan, eta kontua da, frankistek, hemen, Bidasoan, bazutela, esparru erabat estrategikoa, eta bertan ibili zirela frankistak, naziak, faxistak, italiarrak, eta denetik korrupzioa, tramabeltzak, kontatuko digu, Pellik ze historia eta ze historio kontatzen diren, Irunen. Kontzentrazio esparruak egon ziren, bertzeak, bertze. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Urtarriaren 25 zen, 1900 eta bortzean. Inoiz aurkitu den diamanterik handiena topatu zuten Hego Afrikako Kullinan, herriko meategian. Kullinan diamanteak 3108 kilate zituen gordinean. 1900 eta 15 Alexander Graham Bellek kontinente arteko zerbitzua inauguratu zuen Estatu Batuetan. 1961 John F. Kennedy izan zen telebistan zuzeneko prentsaurrekoa eman zuen lehena Estatu Batuetako presidentea. Urtarrilaren 28an hain zuzen ere. Eta urtarrilaren 28an, baina 2008an Euskarazko Wikipediak argia saria irabazi zuen sareko argia atalean. Goazen gaurko lerroburu nagusiekin. Reina Sofia erietxeak bertako langileen osasuna hobetzeko ekintzak antolatu ditu. Elak sinatutako Nafarroko gozotegien hitzarmenak 8,8% soldata igoera izango du 2023an. 20 langile hil ziren iaz Nafarroan, lanaren prekaritatea eta prebentzio neurri egoki falta salatu ditu LAB sindikatuak. Nafarroak, Errioxak eta Aragoik Ebroko aliantza sinatu dute nekazaritzako elikaduran eta babes zibilan lankidetza indartzeko. Europako bankuak babes handiago emango die eraikinen birgaitze energetikorako laguntza tekniko ematen duten tokiko taldeei. Iruñako udalak eta telefono dela esperantzak bakardade arintzeko eta neraben autoestimo sustatzeko tailerra jarri dute abian. Ukrainako gatazkaren ondorioz leku aldatutako 184 personak 400 euroko laguntzak eskatu dituzte dagoeneko. San Jose hilerriaren ondoko 160 aparkalekuak aparkatzeko gune laranja bihurtuko dira lehen orduan doan dela. Hotz bolada Jesus eta Maria Terpetxeko 50 plazak betetzen ditu egunero azken astean. Baluartek izaki jurasikoak erakusketa hartuko du otsailaren 11 eta 12ko asteburuan. Nafarroko Trikitixa elkarteak 9. urtez antolatutako Nafarroko Trikitixa jaialdia Burlatako kulturetxean eginen dute aurten urtarrilaren 28an. Hondamendia antzerki emanaldia Gaiarrean Zokian otsailak batean asteazkenean arratsaldeko 8an. Ea zer dagoen gaurko egunkari nagusien azaletan? Asteazkenean aurrentzako zinema Patxi Larrainzar eskolan. Arpetarra filma eskainiko dute arratsaldeko 8etan. Eta printzesak betikoak ez direnean, Ipuña, Virgine Albiraren eskutik Antsoaingo antzokian. 3 eta 8 urte bitarteko aurrentzat atxaldeko 8 eta erdietan eta 6 eta 12 urte bitartekoentzat atxaldeko 6 eta 4 denetan. Hortzegunean kontu gehiago,
Ipuin kontalearia, ipuin magikoak Maitane Perezen eskutik 48 urte bitarteko haurrentzat, atxaldeko 6etan Milagrosako liburutegi publikoan. Jaione Urtasunen eskutik Pontxa eta Printzesa desberdinak ipuina, Atarrabiako kulturretxean atxaldeko 6etan, sarrera doakoa. Baitere, gu ere herria egitea zari gara, solasaldia eta herria aldizkariaren 10. zenbakiaren aurkezpena, Naia Torrealdai Lur Albizu eta Izaro Zinkunegiren eskutik, atxaldeko 6etan Laban. Eta Pamplona Negra jaialdiaren barne, oso bidaia iluna Bakarne Atxukarrorekin topaketa Sanduzelaiko liburutegi publikoan, atxaldeko 6:30. Eta hortziralean, Ernest Ann Celestine pelikula eskainiko dute Txantreako Salestarretan, atxaldeko 8:00. Labaren Kabalak literatura solasaldien barne, begirada disidenteak euskal poesian, atxaldeko 7:00 Lizar Begoña eta Elena Olaberen eskutik, Ibon Egainak gidatuta. Baitere Goxuan Salsa musika taldeak, salsa erritmo latindarrak eta euskarazko letrak nahasten ditu. Atxaldeko 7:00 kontzertua eskainiko dute Zentral Antzokian. Eta larun batean, Txangoa Arabako Errioxara Zaldiko Maldiko elkarteak antolatuta. 9:30 abiaturik, Hotel Tres Reyesen paretik, Guardia Herrira bisita gidatua eta Barbakana Aztarnetegira ere bisita eginen dute. Eta Jus Larrotxako Zibiboxean goizeko 11:00 laborategi artistikoan emozioa eta artea landuko dituzte ontakoan. Baitere Burlatako kulturretxean ospatuko da Nafarroako 9. trikitixa jaialdia, atxaldeko 8:30 hasita. Eta igandeak Mantapean Laba sarearen zinema zikloaren barnean, Josu Martinez zinemagileak Salvador Gaztain Kormutxa bere film kutxunaz hitz eginen du. Ea zer dagoen gaurko egunkari nagusien azaletan? Diario de Notiziasen lerroburu handi batean, autokontsumo energetikoa 100% hazi da Nafarroan, 5.452 instalaziorekin. 2020tik potentzia 30 megabatio izatetik 89 megabatio izatera igaro da. Proiektuen 184 etxe bizitzetan gauzatzen dira. Dagoeneko 32 energia komunitate planifikatu dira 62 udalerritan. Argazkian Osasunako jokalariak entrenatzen, eta izenburuan Osasunak kopako finalerdiak lortu nahi ditu. Arrasatek Sevillaren aurkako lehiari gehiegizko asaldaduraz aurre egiteko arriskuaz ohartarazi du. Emakumezkoen Osasunan berriz, diziplinak Bartzelonaren 11koaren okerra berretsi du eta Osasuna final laurdenetara pasatzen da beraz. Berri gehiagotan, Nafarroa bizikalitatean komunitate liderra 15. urtez, Osasun sailak txertoen estrategia eguneratu du 4 dosi berrirekin, eta Euskararen bizi berritzea eta normalizazioa Kontseiluaren 2023ko erronka. Diario de Navarran, baitere, autokontsumo energetikoa hirukoiztu eginda Nafarroan, eta 5.452 etxe eta enpresetara iritsi da. 75 udalerritan dagoeneko kontsumitzen dute edo gastatzear daude haien energia propioa. Argazkian Sergio Horta eta Rosalia Saso aukeratutako muralean agertzen diren tuterarrak. Izenburuan tuterako mural bat munduko 10 onenen artean. Obrak Virgen dela Babeza kaleko etxe bizitza bloke batean atzealdetik 341 metro apaintzen ditu. Berri gehiagotan, Alemaniak Leopard tankeak bidaliko ditu Ukrainara. Herrialde aliatuek Kievera borroka guardiak bidaltzea ere onar dezakete. Gara egunkarian baita ere, gerra kontuak. Alemaniak Leopard 2 tankeak bidaliko ditu Ukrainara. Der Spiegelen arabera, Berlin prest dago Leopard 2A6 modeloko konpainia bat gutxienez transferitzeko. Argazkian berriz, Alberto Fernández, Lula da Silva eta Evo Morales. Izenburuan, Kirchnerren itzalpean eta Lularen eskutik batera. Olatu eskuindarra eta erreakzionarioaren ostean Amerikan joera aurrerakoia martxan da.
Lula da ziur asko horren adierazle nagusia eta hala ikusi da Argentinan egiten ari den goi bileran. Edo nola ere denbora ez da inorentzat alferrik pasatzen eta ezkerraren oldarraldi honek ez dirudi aurrekoen berdina. Lerroburu gehiagotan, kontseiluak adostasun gehiago lortu nahi ditu eta eraso judizialak geldiarazi du, eta etxerik gabeko pertsona bat hilda Bilbon txabola batek su hartu ondoren. Azkenik, lakoak ez du nahi gabinete soziologiko bat bere kontrolik gabe. Eta berria egunkarian, lerroburu nagusian kontseilua protokolo bat lantzen ari da euskararen aurkako epaiei erantzuteko. Erakundeak ahalik eta adostasun zabalenaz aurre egin nahi die auzitegien erabaki murriztailei. Euskalgintzatik aparte daudenekin harremana estutzea da aurtengo xede nagusietako bat. Argazkian Zuberoa jatetxeko sukaldea eta bere jabeak. Izenburuan, Zuberoatik kanpo bizitza. Eusebio eta Hilario Arbelaitzanaiek 50 urte baino gehiago egin dituzte Oiartzungego Zuberoan lanean. Amarekin sukaldean hasi zirenetik goi mailako jatetxe gisa itxi duten arte. Josu Etxaburu, gure eskuko eledunaren hitzak bertze berri batean. Batera edo bertzera pentsatu erabakitzeko eskubideaz lasai eztabaidatzeko gunea da gurea. Eta laben ustez, iazko lan eriotzen erdiak eragotzi zitezkeen oinarrizko babes neurriekin. Baitere, berriztagarriek ingurumen baimena lortzeko baldintza malguagoak izanen dituzte hegoaldean. Akitzeko betiko moduan Euskal Herria Irratia berri nagusian, osasun sistema osoa dago jokoan, medikuen esklusibotasuna ezabatzearen aurkaz eta hauteskunde aurreko giroaz mintzatu dira Gero Abaiko Maria Solana eta EH Bilduko Bakartxo Ruiz Metropoli Foraleko parlamentarien solasaldian. Alboko berrian, Edurne Abaigar GKS-ko kidearen hitzak gazte langileen bizi baldintzak okertzen diren bitartean, enpresariek irabaziak handitzen ari dira. Azkenik, Asier Pla, Arrosabiako Kultur Koordinadorako kidearen hitzak. Egun batetik bertzera kalera bota gaitu Iruñeko udalak. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur prezipitazioa arratsaldean iritsiko da gurera. Zerua lainotuta ikusiko dugu egun osoan Nafarroa hegoaldean izan ezik. Bertan ostarteak izanen dira nagusi. Arratsaldetik aitzinera prezipitazio txikia eginen du Kantauri isurialdean batez ere, eta puntualki zaparrada mardulagoren bat ere bota dezake. Elurkota 800 metroren bueltan egonen da, ekialdean apur bat beherago. Goizean haizea ipar mendebaldetik finkatuko da eta arratsaldetik aitzinera indartsu ibiliko da Ebro ibarrean batez ere. Hortzegunean prezipitazioekin jarraituko dugu. Kantauri isurialdean gehiago botako du hegoaldean baino, batez ere mendebaldean. Nafarroa hegoaldera ia ez da prezipitaziorik iritsiko eta ostarteak zabalduko dira. Elurkota 700 eta 900 metrora egonen da, beherago Nafarroan. Iparraldeko haizea gailenduko da, bolada gogor batzuekin, eta berriz ere Ebro ibarrean zakar ibiliko da. Xaloa telebista ere artzainen pastoren mundutik etortzen da, Nafarroa iparraldetik, Baztanetik, Maliarregatik, Baztan bidasoatik, eta gero Iruñ herrira ere etorri gara, eta hain zuzen ere pastoraletaz arituko gara gaur atxalderetako elkarrizketa honetan, izan ere pastoral bat, estreinatuko dute, zehazki nanopastoral bat, bere izena Ketariatik mundura da, obra hori estreinatuko dute otsailaren bortzean, hemen Iruñan, eta horretaz solasteko, hain zuzen ere bertan parte hartuko duen antzezle kantariarekin egonen gara, Ihintz Iriartekin, hemen atxaldean duguna. Kaixo, Ihintz? Kaixo, egunon. Mila esker gurean egoteagatik. Lehenik eta behin, Ihintz, galdetu nahi datzut, gure publiko ez jakinarentzat, zer den pastoral bat azaltzen aldituko guzun laburrean. Biztan da, pastorala herri antzerkia da. Kode batzuen bitartez, posizioan dauden bi talderen bitartez kontatzen den pertsona edo istorio bat da, beraz tragedia bat normalean, heriotz batekin, beraz pertsonai baten istorioa kontatzen da, bi talde horiekin, talde urdin eta gorriarekin, eta bertsoen bidez
edo kontatzen da eta kantatzen da istorio guzia. Eta bertsoen artean badira koroak, talde kantuak, edo badira bataiak, badira dantzariak ere agertzen dira. Eta hori, makilaren bidez kantatzen den emanaldia da, eta gaurko egunean, ez dakit 2 ordu eta erdi, 3 ordu irauten duen emanaldia da. Lehen askoz gehiago balin bazen ere. Eta egia da momentuz bederen urtero herri batek ardura hartzen duela hori emateko bere herrian bi emanalditan edo. Eta herriko jendearekin egiten dela. Proposatzen da herritarrei parte hartu nahi duen. Eta beraz, herri guzti bat biltzen da, ensaioen inguruan. Gehienetan hori abenduan hasita gutxi gora bera. Eta orain gaurko egunean udan ematen da, uztaileko azken asteburuan eta abuztuko lehen asteburuan normalean. Horixe. Pastoralak gaiak izaten dire landa eremuarekin eta artzaina munduarekin zer ikusi dutenak edo hanka sartu dut hor barneraino? Pastoralaren jatorria oraindik eztabaidatzen den gauza bada, oso zaharra baita, eztabaidatzen edo badira hola bide desberdinak hartzekoak. Pastoralismoarekin batzuak esaten dute baietz, baina ez dut horren beste uste nire aldetik. Sarrera moztu, gero, Teresa? Eta beraz, kontua da, pastorala aspaldiko tradizioa dela, eta mendeetan zehar ere bere funtzioa edo bere egiteko modua ere aldatu dela, eta horregatik uste dut ere gaurko egunera heldu dela, eraldatzen jakin duelako. Garai batean, Bibliako pasarte batzu herriari kontatzeko balio zuten, beraz egia da pertsonai nagusia gehienetan erlijioari lotua zela. Egia da izan dela aldaketa handi bat Etxahun Irurirekin, berak idatzi dituen pastoraletan gai pertsonai nagusia Euskal Herriko pertsonai historikoa izan da gehienetan. Egia da orain ildo hortatik jarraitzen duela, baina egia da Euskal Herritik kanpoko pertsonai edo historia batzu ere kontatzeko baliatu izan dela. Lehenagokoak erranduzu oiniken luzeagoak zirela, 2-3 ordu baino gehiago. Bai, pastoralak irauten zuen egun guzia. Egun guzia. Bai, gero hori kokatu behar da beste bizitzeko modu batean, beste bizi erritmo batean. Gaur egun TikTokeko bideoak 30 segundo ingurukoak izaten dira, batzuetan motzagokoak, eta leheno egun guztiko pastorala. Hori zen igandea zen, festa handia zen, gehienetan atarratzeko plazan egiten ziren, eta jendea biltzen zen goizetik arratsera, noski bazkal ordua bazen, baina dena zen festa, ongi pasatzea zen, ez dakit batzuek hori egungo egunean nozio hori izanen dute sufrimenduaren abiordute bez eserita egotearena, baina esanen nuke garaia hauai erresistentzia egitea ere badela pastoralera joatea eta denbora hartzea, 6 hilabetez jendeak landu duen zerbait ikusteko eta noski festa eguna da ere eta horren inguruan gero goizean egiten da normalean karrika ingurua edo desfilea kaletik, meza egiten da ere normalean, mezari lotua da oraindik pastorala, hori antzezpenaren barruan sartu daiteke edo sentimenduz mezara joan. Jada pastoraletako mezak oso ederrak direla, izugarri ederrak dira kantu aldetik. Hori, beraz karrika ingurua pastoralgunera joaten da, han bazkaria egoten da, arratsaldean pastorala eta gauean berriro festa. Zubero guzia biltzen du, eta zuberoaren kanpotik ere etortzen da, jende asko biltzen da, beraz festa egun oso potentea da. Kasu honetan, zuek eginen duzuen obra, gainera ez da pastorala, baizik eta nanopastorala. Nola da huitz? Kontua da, duela 2 urte hasi zen proiektu hau, Ketariatik mundura pastorala. Helburua zen Michel Etxekoparrak idatzitako pastorala, Ketariako eta Zuberoako jenden artean ematea. Eta beraz pastoral tamaina normalekoa esanen dugu zela, esan nahi baitu hori 2 ordu eta erdi 3 orduko pastorala izateko pentsatua zen, eta testua hala zen. Ketariatik
aurkitu ginuen babes bat pastoral hori emateko, jendea animatua zegoen, eta Siberuan aldiz zailagoa izan zaigu. Jendea interesatuak etariarekin nahasteko eta, baina pastoralak ekartzen duen suieta edo pertsonai printzipalaren historiaren sortzen dituen ezadostasunengatik. Siberuan ez dugu horren errez izan aurkitzeko gune bat, Siberotarrak topatzea bai erreza zen, baina gero horren inguruan logistika horren handi bat bada, babes bat aurkitu behar den, ez? Eta ikusi dugu, behin gehiagotan hori, ezezkoa jaso ginuela Siberotik eta oso nekagarria izan zen. Eta, baina momentuan pentsatu genuen, igual zerbait entzun behar zela eta onartu behar zela, ez? Beraz, esan ginuen, modu horretan ez dugu eginen, baina gero idatzia horren interesgarria zen, idatziaren atzean dagoen ikerketa lana horren handia zen, eta pastoral horrek ematen zuen jokoa oso interesgarria zenez, deliberatu genuen ala ere testu hori ez abandonatza, eta modu askoz sinpleago batean jarraitzea. Eta zergatik ez, hori, oso horren garrantzitsua zaigun pastoral hortan oinarritzea, baina pastoralak ekartzen duen imaginazioari uzten dion lekua, testuari ematen dion eta hizkuntzari ematen dion garrantzia, dauzkan kode xume eta sinpleari lekua utziz edo garrantzia emanez, botz kalitateari edo lanari kalitate horri garrantzi gehiago emanez, ez eta herri guzi batek parte hartu ahal izateari, horrekin jolastu ahal izatea eta gauza batzu balorean ematea. Beraz, nanopastorala, azkenean hastapeneko pastoral hori moztu delako eta testua askoz txikiagoa delako. Taldean ere, herrietan 100 pertsonen artean egiten balin bada pastoral bat, hemen 3 aktore garelako eta 2 musikari. Eta beraz, banago honi, baina badago Maika Etxekopar, Beñat Larrori, hori 3 aktoreak, eta musikarietan Michel Etxekopar, pastoralaren idazlea dena, eta Jean-Christian Galtxeta buru musikan berekin. Eta beraz, 5 pertsonen artean pastorala egin, nola egin eszenak bata bestaren atzetik jokatu ahal izateko, pertsona guziak agerrarazi ahal izateko, 3 artean, eta horrek dakarren moldaketa guzia, janzkera, materiala, nola jokatu, testura etortzeko, hizkuntzara etortzeko, eta kontatu nahi den hori guk gure moduan kontatu ahal izan dezagun. Beraz, zuen ahotsean, zurean zehazki, egonen dire ordezkatuak 50 pertsonen ahotsak gutxi gora bera, holako zerbait. Bai, egia da pertsonai edo rol gutxiago badaudela noski udako pastoral batean baino, baina bai, esan nahi du, eszena bakoitzean errol desberdin bat edo antzestuko dudala eta berdin nire lagunek. Obra hau ikusteko hitz, egon behar da pixket jantzia, jarria pastoralen mundu horretan, bertzen ez garelako deustaz ulertuko, deustaz enteratuko? Ez, bat ere. Hor badago testu bat eta garrantzitsua da testu horrek kontatzen duen hortaz jabetzea, ez? Eta testu hori proposamen bat da. Eta gero gozatzea proposatzen zaizuna, ez? Publiko gisa, ikustea nola mugitzen den, botzak nola diren, gauza asko dago ikusteko, sekula pastoral bat ikusi gabe. Gainera, agian pastoralarekin ezkontzeko edo hurbiltzeko edo zerbait, ez? Berriro zerbait lotzeko, agian modu ona da, motza da, hori bai testua ez da idatzia, dena entzuten da, beraz dena ikus begiratzen da. Zein da, agian ez dauzkagula kode guziak dena ulertzeko, baina hori ikasten den zerbait da, publikoa ere, nola esan, edukatzen da poliki-poliki, baina hori publikoak interesa balin badu, bat ikusi, beste bat ikusi, eta ikusiko ditu kodeak zein diren, baina kodeak gehien bat baliatzen ditugu sortzeko momentuan, zerbait sortzeko plaza gainean, ez du horrek gero baldintzatzen ikuslea. Kode guzi horiek ezagutzen dituen ikusleak, agian kritikoago izan daiteke, baina ez dakit hori den helburu bakarra ere publiko gisa.
Oraindik ez gara obraz bere, edukia solastu, kasu honetan izenburua Getariatik mundura, pentsatzen dut Getarian kokatzen dela beraz, orain azalduko diguzu zergatik Getaria eta ez Getaria, bueno, ari gara gainera Gipuzkoako Getariaz, iparraldekoaz. Eta bueno, hori, obra, zein da trama, non kokatzen da, konta iguzu pixkat intz. Azkenean Juan Sebastiano Elkanoren biziaren parte bat kontatzen da, esanen dugu. Bere sorreratik heriotzeraino, tragedia bat delako, eta beraz heriotz bat agertzen delako, pertsonai nagusiaren heriotza agertzen delako. Eta beraz, Getariatik partitzen da, eta munduari bira egiten duen momentura arte kontatzen du bere historia zein den, gora berak zein diren, noski, norrekin elkartzen den, ze delibero hartzen diren, baina baita ze kontestutan gauden. Adibidez, Getarian ze bizi maila edo ze giro dagoen, eta konkistatzen dituzten beste herrialdetan ere nor eta zer eta nola aurkituko dituen beste populazio horiek. Getariari esan izan zaiolako ere, eta ere pastoralaren traman narratiba bat edo narrazio bat etorriko delako, baita nola esan Getarian aurkitzutako olako historio zahar pentsatzen dut imaginatutakoa aurkitu dugu, Keta, Itegi eta Altsakarren arteko historio bat. Iduriz bi pertsona maite minuta zeuden pertsona berdin batetaz, eta pertsona horrek ezin hautatuz biren artean deliberatzen du bere burua mendi bilakatzea. Eta beraz sortzen da Getariaren parte geografiko baten mendi tontor bat hor dagoena. Eta beste bi pertsonak, beste bi maitaleak hori ikusterakoan, ezin dute hien bizia ikusi hura gabe, beraz, haiek ere lur bilakatzen dira. Eta beraz, sortzen da Getariako arratoia edo Getariako basoko hori. Eta baliatzen ditugu gero, 3 mendi horiek pastoralan zehar, narratiba bat kontatzeko eta historia beti kokatzeko denboran ere. Beraz, begiro etorriko diren pertsonaiak dira, mendi gisa, baina lagundu baitigu ere horrek errazten 2 ordu erdiko pastorala ordu erdira ekartzen, ze informazioa eman behar da ala ere, baina denbora gutxiagotan. Beraz, gehiegi salatu gabe ere, uste dut hori litzatekeela trama. Beraz, agertuko zara zu, hitz mendiz mozorratua? Pastoralak hori dauka oso polita eta da leku edo molde bat dela zen ikusten duen imaginarioari toki asko. Abstraktoa da oso eta hori da ere gustatu zaiguna pastoral hontan, abstrakzio hortara lotu ahal izatea biziki, eta beraz nik esaten badut keta gabe ezin bizi, lur bilakatuko naiz, lur bilakatzen naiz. Eta nahikoa da ni mendi bilakatzeko. Ja jendeak ulertzen du, ni ala naiz, eta hori da pastoralaren alde abstraktu hori, nun eta ez den deusen beharrik zu nahi duzuna bilakatzeko. Erran duzu, Xiberuan izan zen dutela zailtasunak, oporrarekin aurrera egiteko, nonbait, ez zutelako ikusten erabat ongi historia edo bazielako hor polemikak, zer da horren atzean dagoen eztabaida edo Elkanoren bizitzarekin, konkistarekin, badu zer ikusia? Noski, Elkano, Xiberuaren kasuan bederen, herri batzuen artean proposatu genien elkarlana egitea, zeien artean lan egin nahi zuten, eta elkarlan horretan baten batek ez zuen nahi, eta beraz egin du, elgarrekin lan egin nahi zutenez, ezin izan dutela guri baietz esan. Zer zegoen horren atzean, ez zutela ikusten adibidez, Elkano Getaria gaurko egunean iritziz zatikatzen duen moduan, jende horrekin, zatitzen duen gai horrekin pastoral bat egitea. Eta horregatik ulertu dugu ere momentuan, zerbait. Eta gero, bada ere, Elkanotaz hitz egin behar ez dela, edo ezin dela gora ipatu, edo ez, mito bat bezala ezin dugula eraman,
eta galdera hori hor dago, ez? Ni ez nengoen han, jakiteko benetan Elkano duenez buelta eman lehen aldikoz munduari, ez eta nola egin duen, badakigu inkisizio horregon dela, badakigu kolonizazio horregon dela, badakigu heriotzak, bortxaketak egon direla, badakigu kolonizazioa hortik ere gure gana etorri dela. Baina gauza guzi horiek buruan jakinda ere, iduritzen zaigu, justuk hitz egin behar dela gauza horietaz, eta agian Elkanotaz hitz egin behar dugula ere euskaldunek. Eta beraz batzuek esaten duten moduan Elkano ezin da mito bat bezala jarri hemen, edo jainko bat bezala aurkeztu, ados, baina horrek ez du esan nahi, batzuek ezin dugula hortaz hitz egin. Eta hori zen pixka bat sentitu ginoena ere, lehen ez-ezko horien atzean izan zen, Elkanotaz ezin da pastoral bat egin ze. Pastoral bat da norbait omentzeko, eta izan liteke, edo baliteke pertsona baten parte bat omendu daitekena eta beste bat ez. Eta badago pastorala nahiko inteligentea agian izan dituen aldaketak bezala, pastoral honek Elkano ez omentzeko, baina interesatzen zaizkigun gaiak mahai gainera jartzeko artearen bidez. Eta ematen zuen, sentsazioa zen, batzuek adibidez artikulu edo liburu edo hitzaldi batzuen bidez bazutela eskubidea Elkanotaz hitz egiteko edo eskubidea hartzen zutela. Eta guri agian eusten zitzaigula, zama bat bezala, ez genuela kontatzen dela Elkano. Eta momentu baten buruan izan da, baina hori da, edo da guk daukagun sentsazioa edo, eta daukagun testuarekin zergatik guk ere zileki bekigu Elkano kontatzea eta artearen bidez hortaz hitz egitea. Eta beraz hor da izan jokoa ez bai, eta oraindik egungo egunean ere Elkanotaz egiten duzute pastoral bat benetan. Bai, etor zaitez ikustera eta gero eztabaidatzen dugu, baina hori. Kuriositatea piztu bederen. Hizkuntzarik gabeko herria mutua da, eta memoriarik gabeko herria itxua, erraten dute zenbaitek, beraz, ikusi beharko da, eman beharko zaio aukera bat pastoral horri, zer ateratzen duen argitara, euskaldunen ere argi ilunak, argi eta itzalak hortzen, mahai gainean jartzeko, zeren normalki hori guztia estaltzea, da egiten dugun favore txarrena, hain zuzen ere, gure iragan ilun horri, zenbaitetan ilun horri. Hemen utziko dugu, Intz, bakarrik falta zaigu xehetasun horiek botatzea, noiz, nola da kontu hau? Bai, bira bat eginik gara eta orain heltzen gara Iruñara, beraz, otsailak 5, igandez, arratsaldeko 7etan, beraz, Aldezarreko Kondestable Jauregiko patioan izanen da. Sarrerak libre dira, tokiak ez daude haunitz ere, tokiak uzten dituenak, beraz, gomendatzen da goizik heltzea eserita egon nahi balin bada. Eskertu ere gonbidatu gaituzten elkarteak, Zaldiko Maldiko elkartea izan da, Karrikiri Euskaldunon hori dendak gonbidatu gaitu. Lagundu ere Iruñeko Komunikabideen Fundazioak, eta udalak berak, Iruñeko udalak tokia utzi baita uku eta Jokin Kanpionen bidez antolaketa errestu baitigu. Beraz hori, 7etan, otsailak 5, arratsaldez, holako freskoa egiten badu, toki gozo bat, hori, gozatzeko ordu terdiz. Otsailaren 5ean, Getaritik mundura, nano pastorala, hementxen Iruñean, paregabea, ezagutzeko, mundu hori ere pixkat mundu horretan sartzeko, eta hau guztia kontatzen, gaurkoan hemen, Hitz Iriarte, bertan, kantuan eta antzeslanetan, mendi bilakatzen ere, akaso, ibiliko dena. Hitz, mila esker onditz. Mila esker zuei. Ikus ditzagun baitere Iruña herriko udaletako albisteak. Eguesibarren emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta
azaroaren 28erako marrazki lehiaketaren bigarren ediziorako deialdia egin zen. 3 kategoriatan, 6-8 urte, 8-10 eta 10-13. Bertaratutako lehiaketara 257 marrazki aurkeztu ziren. Berdintasun arloa harremanetan jarri da, jadanik irabazlekin eta finalistekin, eta hurrengo egunetan emango zaie dagokien saria. Halaber, iaz egin zen bezala, erakusketa bat eginen da parte hartu duten marrazki guztiekin. Emakumeen nazioarteko eguna dela eta, martxoaren 8an, antolatzen diren ekitaldiekin bat eginez. Laster informazioa zabalduko da inaugurazio datarekin. Eta Iruña hezkuntza zerbitzurako ikaskuntzako Espainiako sarera bazkide instituzional gisa atxikitzeko eskaera egiten ari da. Udalak duela 7 urtetik bultzatzen du hezkuntza proposamen hau maila guztietako ikastetxeetan, haur-hezkuntzatik unibertsitateetara. Iruñeko udalak 180.000 euro bideratuko ditu desgaitasuna duten pertsonen mugikortasuna errazten duen bonotaxi programarako. Diru laguntzak banako ebaluazio bidez emango dira eta 2023an bidaia gastuen zati bat ordainduko dute. Horretaz aparte, Iruñak zaintzen zaitu doako tailerran edizio berri bat eskaintzen da, 65 urtetik gorakoek argindarraren eta gasaren faktura uler dezaten. Otsailaren 2an izanen da, Ameketatik ordu batara, Oskia Konbibentzia Zentroan eginen den tailerretako plazak ortzegun honetan aterako dira kalera. Gaurkoan, Bidasoako jatorrietara etorriko gara, Bidasoa inguruan sortu baikinengu, gero ere Iruñerrira etorriak gara hori bai. Eta hain zuzen ere, horko memoria historikoaz arituko gara, izan ere Kepa Ordoki, memoria historikoa Bidasoan elkarteak monografiko bat egin du, hain zuzen ere, Bidasoako komandantzia militarraren inguruan, bertan frankismoak izan zuen papera, baitere nazismoak, baitere fasismoak zer izan duten ikusteko guzti horretan, 1927 inguru horretan kokatzen den monografiko bat, edozein kasutan nik baino aixobe kontatuko digu guzti hau Pegi Lekuonak, elkarte honetako kidea denak, irundarrak, eta hemen, pantailaren bertzealdean dugunak. Atxaldeon, Pegi. Kaixo, arratsaldeon. Monografiko bat egin duzue, monografikoan sartu aitzinetik, aprobetxatuko du galdetzeko. Zer da Kepa Ordoki Bidasoako elkarte memorialista hau, Pegi? Baitzak esaten duena da, Bidasoaldeko talde memorialista garela, oroimen historikoa jorratzen dugu, non eta Bidasoan eta izen propio batekin gainera Kepa Ordoki dena. Kepa Ordoki 1936ko abuztuan igeltsero bat besterik ezen, ela sindikatura afiliatua zegoena, baita ere ANV Euskal Abertzale Ekintzako militantea ere bazena, baina estatu kolpearen ondorioz, igeltzeroa zena militar zirkunstantzial bilakatu zen, frontera joan behar izan zuen, eta Irunen hasi zuen ibilbide horrek jarraipena izan zuen Hego Euskal Herriko kanpaina osoan iritsi zen gutxinaka Santanderreraino, bertako errendizioan izan zen, baina ibilbide horretan ardurak eta karguak bereganatuz joan zen eta San Andres bataioiko kapitaina izan zen. Hori izateaz gain, gerora, Heldueson espetxeratu zuten, bertatikan ihes egin zuen, baita ere Larrinagako espetxean izan zen, bertan heriotz zigorra ezarri zioten eta lortu zuen heriotz zigor horretatikan libratzea, baina gerora Helduesoko espetxetik irten zenean Ipar Euskal Herrira Gursera jo zuen, Lanemezango armategietara ere bai, eta bertan Bigarren Mundu Gerra hasi berritan zela erresistentziarekin bat egin zuen,
baina bere biziko jazoerarik esanguratsuenetako bat ere izan zen, kargu hartze horien ibilkera horretan erbestean zen Eusko Jaurlaritzak eskatu ziola Bigarren Mundu Gerran parte hartuko zuen Euskal Unitate Militarra antolatzea, Gernika Bataioia izena izan zuena, garai hartan bereziki erbestean alderdi komunistak sorturiko eta kontrolaturiko makia zegoen, eta Eusko Jaurlaritzak eskatu ziona zen, bertatikan albezain beste Euskal Gazte ateratzea, ideologia anitzetako Euskal Gazteak, abertzaleak, komunistak, sozialistak, eta guzti horiekin Gernika Bataioia sortu zuen, Gernika Bataioiko komandantea izan zen, eta Bigarren Mundu Gerran Point de Graveren askapenean parte hartu zuen. Beraz, pentsatzen dut honen omenez edo sortutako elkartea da, edo, behintzat bera hartu zuen inspiraziotzat. Kasu honetan, ez dakit Keparen bizitzaz solastu zareten, egin duzuen monografiko honetan, behintzat zentratu zaretena da, ez? Hemen, komandantzia militarrean, Bidasoako komandantzia militarrean, konta iguzu, Begi, zer zen komandantzia hau? Komandantzia militarra frankismoaren botere gune nagusienetako bat zen. Azken finean, botere egitura gisa badauzkagu udalak, diputazioak, baina botere militarra ezartzeko erakundea geure eskualdean Bidasoaldako komandantzia militarra genuen, eta bertatikan kontu ezberdinak jorratzen ziren, esaterako mugen zaintza, Irungo kontzentrazio esparruen kudeaketa, inteligentzia zerbitzuak, edota baita ere nazioarteko fasistekin izan beharreko harreman hori. Kontua da, pixka bat sakontasun gehiegitan sartu gabe, aipatzen duguna da guk 1937 urte horretan, Hego Euskal Herria, borroka betean zegoelarikan, erori zen lehenbiziko ingurua, Bidasoa izan zelarik, matxinatuen retaguardia bilakatu zen. Honek esan nahi duena da, komandantziaren bitartez kudeatu zirela produkzio lan horiek modu batean esatearrean, eta bitartean Gernika bombardatzen zuten bitartean, inteligentzia zerbitzuen bitartez, txostenen nondik norakoak, entzuketak, kriptografia kontuak, irrati emisioak, guzti horretarako oso garrantzitsua izan zen Bidasoako komandantzia militarra. Komandante militar ezberdinak egon ziren, hor guk aipatzen dugu askotan, Julian Troncoso bera izan baitzen lehenbiziko komandante militarra, beregan ezarri zen inguruaren hasieran, matxinatuek eskualderen kontrol hartu zutenen hasieran, bi buruzagi zeuden, buruzagi bat mugaz arduratzen zen, eta beste buruzagi bat arduratzen zen plaza militarraz. Baina Julian Troncoso izan zen bi botere horiek batu zituen lehenengoa, eta bereziki oso esanguratsua da bere papera Servizio de Información Militar antolakundean zuen erakinagatikan, berak zuzeneko harremana zuen Francisco Francorekin, Nicolas Franco anaiaren bitartez askotan izaten zelako Irunen, beraz inteligentziarako eragin handia izan zuen pertsona izan zen, matxinatuen kontrol horretarako zeresan handia izan zuen pertsona izan zen, eta hor jazoera esanguratsuenetako bat ere bada, komandantziaren bitartez Legion Negra izeneko komando terrorista bat antolatu zutela. Komando terrorista honek Frantzian hainbat ekintza egin zituen, azken finean euren helburua zelako Leon Blum sozialistaren gobernua desegonkortzea, eta Frantzian gobernu eskuindar bat edota Frantzian bertan estatu kolpe bat emate, horixe zuten helburu. Horretarako, aski esanguratsua ere bada, 3. Reitxetikan ailegatu zela ingenero nazi bat, Pasaian izan zuena bere egoitza, eta bertan bombak sortzen zituen. Gerora bomba horiek baliatu ziren ultraeskuin frantsesaren bitartez atentatuak egiteko, eta atentaturik esanguratsuenetakoa izan zen Parisen lerrarazi zuten bertako patronalaren egoitza, eta hor kontua da
halako ekintza horiek ikaragarrizko lotura daukatela B bidasoarekin eta Irunekin, azken finean, nazi hau komandantziaren babespean etorri zelako eta kudeaketa guzti horiek komandantziaren bitartez egiten zirelako. Pegi, historian jantziak ez gaudenentzat, komandantzia militarra ulertzen dut dela, unitate militar bat, nolabait ere, bidasoan kokatzen zena. Bazuten, ez dakit, egoitza bat, kuartel bat, sede zentral bat? Bai, bazuten, gaur egun eskola bat da, baina egoitza horren historia ere nabarmendu beharrekoa da. Azken finean, etxe hori, 1930 urte inguruan eraikia zen, aduana agente baten enkarguz eraiki zen, eta hor kontua da, pertsona horrek berastegi, aduana agenteak bere burua, eskuindar regionalistatzat zuela. Kontua da, bere kompetentzia beste aduana agente bat, Santiago Fernández Urtiz berea, lehen mundu gerran, izan zela Alemaniaren espia, kontua da, euren artean, kompetentzia komertziala zutenez, Santiago Urtiz bereak berastegiri boikota egin zion, abertzalea izatea leporatu zion, eta bereziki esanguratsua da ere horretarako froga gisa erabili zutela berastegik bere etxean zeukan Hungriako bandera bat bere alaba Budapesten egona zelako, eta Hungriako bandera hori esan zuten, zuri, gorri eta berdea denez, esan zuten hori ikurrinaren koloreak dauzkaztu abertzale zara, horixe leporatu zioten, eta horren bitartez, erbestera joan zen berastegi, naiz eta bere burua eskuindartzat izan, eta frankismoa babestu ere bai. Baina azken finean, kompetentzia hori baliatu zuen Santiago Urtiz bereak, gatazka historiko hori baliatu zuen Santiago Urtiz bereak, bere interes ekonomikoen alde, eta horren ondorioz, Santiago Urtiz bereak egin zuen lehenengo gauza izan zen, bere koñata sartu zuen etxe horretan, okupatzaile gisa, baina gerora, hasierako komandantzia lehenengo etxe bat, txiki gelditu zitzaian eraikin handiago bat behar zuten, gaur egun eraikin hori oraindikan zutik dago, ikus daiteke, eta kontua da, behin Bidasoako komandantzia militarrak, hau da, entitate militar horrek etxearen kargu egintzenean, berak esaten zuela, orduan lasaiago zegoela. Berak bazekiela, bertan izango zen ibilera guztiagatik, bertatik igaroko ziren pertsona guzti hoiengatikan etxea lehenago izorratuko zela, eta behar gehiago izango zituela, baina berak esaten zuen, nahiago zituela bere etxean eduki, zerbitzu militar horiek, bere kompetentziakoa zen Santiago Urtiz berearen senideak. Baino, eta hor esanguratsua da ere bai etxe hori, zezken finean guk elkarrizketatu genuen, Gernika bataioiko kide bat, duela urte pare bat hiltzena, eta berak aipatu zigun, bera mugalari gisa ibiltzen zen, Ipar Euskal Herria eta Euskal Herria artean, eta kontua da, berak aipatzen zuen, komandantzia horretan, gerora komandantzia igaro zen, Irungo Zabaltza plazara, baina militarrek eraikin hori mantendu zuten, 60. hamarkada arte, beraz, azkeneko urte horietan, naiz eta leku aldatu ziren, etxearen jabe zirelarik, Meliton Manzanas ezagunak gunea baliatzen zuen torturetarako. Eta pixka bat lotura guzti horiek eginez, esango duguna da, Meliton Manzanasen tortura teknika zela izotza baliatzea. Irunen, bazegoen sifoien fabrika bat, eta sifoien fabrika horrek eta izotz, alboan zuen izotz fabrika bat, metro bateko izotz piezak egiten zituzten, eta torturatzeko pertsona pegatu egiten zuten izotz horretara, ordu luzez izan da, eta hor kontua da, claro, Meliton Manzanasi nola okurritzen zaion hori, bere irakaspenak Alemania nazitikan jaso zituen, bera Miranda de Ebron izan zen, naziengandik ikasten, eta ikaspen horiek ere lotura dute etxe horrekin, hain zuzen bertan Ipar Euskal Herriaren kostaldea nazi okupatzaileek hartu zutenean, bertan, naiz eta lehenagotikan egon ere bai, bertan bulego propio bat egin zuten nazientzako, Oficina Militar Alemana izenekoa, eta horren ondorioz ere, horren froga ere bada, Espainia frankistaren espioitzako dokumentu asko sinatzen zirela esbastika naziarekin.
Hortxen, bota duzu orain, egin behar nizun urrengo galderaren erantzunaren zati handi bat, oraindik ere, begi aitzen da, batez ere Espainiar estatuko toki batzuetatik, frankismoa Frankoren afera zela, eta katolizismoarekin zerikusia zuela, Espainiar unitatearekin, eta hori ez dela fascismoa, eta ez dela nazismoa. Hemen, adibidez, bertze froga bat, ez da, komandantzia militar honetan, aipatzen zenuen, egoitza honetan, nola, loturak ziren erabat, demagun estrategikoak, nazismoaren, fascismoaren eta frankismoaren artean. Hori da, ikaragarrizko loturak zituzten, interes anitzak zituzten, batetikan Alemaniak behar zuen, bai, Espainiar estatuak sortzen zituen elikagaiak, baina baita ere wolframia izeneko elementu mineral bat, wolframioaren bitartez altzairua gogortu egiten da, eta hirugarren reitxak derrigorrezkotzat zuen wolframioa, euren tankeak eta euren defentsak eraiki ahal izateko, eta kontua da, mineral hori bereziki dagoela Galizian eta Portugalen. Orduan zer egiten zuten? Egiten zutena izaten zen kontrabandoa. Eta kontrabando horretarako punturik esanguratsuenetako bat zen Bidasoa ibaia zeharkatzen duen muga. Hor, naiz eta Espainia neutraltzate jo bere burua, Bigarren Mundu Gerrari dagokionez, aliatuek esan zioten Frankoren industria ministeritzari, kanpo aferetako ministeritzari esan zioten, ezinezkoa zela harreman komertzialak izatea wolframioaren bitartez, eta wolframio hori saiatu ziren ere aliatuek erosten, gerora naziek izan ez ezaten, baina horre realitatea da kanpo aferetako ministeritzak aliatuekin negoziatzen zuen bitartean, industria ministeritzak saldu egiten zuela wolframio hori, eta wolframio hori ezkutuan pasatzen zen, Lisboatikan iristen zen trenaren bitartez, baita ere izpegitikan ere igaro zen kamioien bitartez, eta oso esanguratsuena ere badena da, Irunek hainbat zubi dauzkala Lapurdira jotzeko, horre zubi klasikoak dira Avenida zubia eta Behobiako zubia, modernoa da Santiago zubia. Kontua da, garai hartan, frankistek hartu zuten erabakietako bat izan zela, soilika mantentzea Avenida zubia. Behobiako zubiarekin guztiz itxi zuten, jarri zuten alambreak jarri zituzten, barrikadak jarri zituzten, baina kontua da, kontrabando hori dela eta kontrabando horretan ibiltzeak hainbeste diru ematen zuen, gertatu zena izan zen, eta bertako bizilagun batek azaldu digu, egun batetik bestera moztu egin zela auzoko argia, eta ikaragarrizko zaratarekin 10 kamioi zeharkatu zutela zubi hori, ustez bertatik igarotzea guztiz ezinezkoa zela, eta behin kamioiak igarostean, bere horretan jarri zuten zubia, lehen zeuden objektua jarri zituzten, argia itzuli zen, eta denborarekin kontrabando horretan laguntzen ibili ziren bizilagunek ikaragarrizko negozioak zabaldu zituzten Irunen. Nolabait ere, irundarrak ere bai, orden baliatu zuten, horko komandantzia militarra hau eta horko korrupzio, demagun korrupzio hori, edo kontrabando guzio horretan ere bai parte hartu zuten hemengo jendeak, irundarra. Bai, argi eta garbi, eta guk hor, gure hitzaldien hasieran beti egiten duguna da, bizkat jendeak girotzeko, esaten duguna da, ea nola eta den posible, halako gauz guzti hauek ikaragarri direnak, ea nola eta den posible, ez ezagutzarik ez egotea. Guk hor pixkat ondorioztatzen duguna da, aduana agentziek eragin handia izan zutela, egoera aski gordinetan zeudela orokorrean mundu guztia, fascista edo baita ere ezkertiarra izan, ze azken finean Irun eta Hondarribiaren kokaleku fisikoagatikan guk aipatu behar duguna da 1939an B Bidasoan gauzak ez direla bukatu. Gauzek edo jazoerek jarraipena izan zuten Bigarren Mundu Gerra bukatu arte eta Hendaia askatua izan zen arte. Ordura arte gerratea une orokoa izan zen. Horregatikan ere
Beste frogetako bat ere bada, gaur egungo irungo eraikin esanguratsu batzuen azpikaldean, refugio antiaeroak badaudela. Kontua da, hor, frankistak beldurrez zeudela aliatuak sartzen baldin baziren Espainia frankistan, eta argi eta garbi zegoen aliatuek alako ekintza bat burutzen baldin bazuten, sartuko ziren lehen puntua Irun izango zela. Pegi, bota dituzu halako anekdota batzuk, aipatu dituzu, baina, ez dakit bertze bat gelditu zaizun buruan, batez ere akaso solasean, bertako jendearekin, pentsatzen dut adineko batzuekin ez, izango zituzten oroitzapen batzuk, ez dakit, irudiren bat edo buruan geratu zaizunan. Hor, behar bada, orainikan aipatu ez duguna eta gauz aski esanguratsua dena da, da Irungo kontzentrazio sistema. Esan dezakegu Irun osoki kontzentrazio esparru bat zela. 1936 eta gero, bertan zegoen edozein pabiloi bilakatu zen kontzentrazio esparru bat. Eta hor izenak asko esan ditzazkegu. Gal futbol zelaia, Elgorriaga txokolaten fabrika, baita ere Beobiako Gaztelumendi ardoentzako biltegi bat, baita ere Irungo espetxea, baita ere Hilaturas Ferroviarias izeneko pabiloi industrial bat, pequeña velocidad trenbidetako beste pabiloi ferroviario bat, eta gero baita ere azkenikan ezagunagoa den ere Porcelanas Bidasoa fabrika. Guzti horiek, hainbeste jende igarotzen zen Irundikan, edozein gune handi kontzentrazio esparru bilakatzen zela. Hor, datuak ere aski esanguratsuak dira. Maen Magendre, historialari frantsesak aipatzen du 2 urtetan 1928 urtearen bueltan 1.000 pertsona pasatu zirela Avenida Zubitik. Zifra ikaragarria da. Bataz beste ematen digu, gunero 20-30 bat pertsona itzultzen zirela. Zor, itzultzearen zergaiti horren atzean, dagoena da Kataluniako retirada. Jende asko, Kataluniatikan erbestera irten zenean, bertan, Bigarren Mundu Gerra betean zeudelarik 3 aukera zituzten. Bat zen, Legion Estranjeran barnebiltzea eta frontera jotzea, beste zen bortxazko lanetan aritzea, eta 3. aukera zen Espainia frankistan barneratzea. Orduan, Espainia frankistan barneratzeko aukera bakarra Irungo Avenida Zubitik igarotzea zen. Eta hor, aipaturiko kontzentrazio esparru guzti horietatikan, gaur egun, oraindikan zutik dagoena pequeña velocidad izeneko pabilloia da. Aldizkarian ikus daitezke argazki mordo bat, azken finean 1928an frankismoak txoko hau propaganda elementutzat hartu zuelako, eta ikus daiteke inolako arazori gabe bertan zer gertatzen zen. Bertan jendea metatzen zen, ikusten da bertan jendea metatua dagoela egoera kaskarrean, behartzen dituztela mezetan parte hartzera, behartzen dituztela Espainia frankistaren banderari agur egitea eskuin besoa altxatuz, eta guzti hori argazkietan dago. Eta pequeña velozidaden kontu esanguratsuena eta gaurkotasunarekin lotura duena da, gune hau oraindikan zutikan dagoela, bisitatu daitekela, baina Bia Irun izeneko proiektu baten bitartez, Irungo udalak eta Espainiar Estatuak aurre ikusi duela gunea eraistea. Eta gure borroketako bat ere hori bada, ea gune hori mantendu daiteken. Horre aipatzen digute, ikusgarritasuna emateko, gunea orain gune bilakatuko dela, zerbait eskultorikoa moduan, baina, klaro, guk esaten duguna da, baldin baduzu jatorrizko objektua, ondarea delarikan, hori eraisteak ez daukala inolako zentzu handirikan. Baina, badakitzu Pegi, progresoa eta teknologia pasatzen da historiaren gainetik, hoxen ez? Apisonadora bat bezala, eta guztien du dena, xe eta lau. Pegi, bukatzen jateko, galdetu nahi nizun, ez dakit, akaso galdera pixketa raroa da, baina ez dakit eman dizun hausnarketaren bat edo honek pixkat gaur egungo testu ingurua eta etorkizunera begira aplikatzeko, pentsatzen ari naiz gaur egun, erraten dute zenbaitek, ari dela sortzen, garatzen alako ultraeskuinaren internazional moduko bat, ez da, Steve Bannonekin ikusi dugu, hoixen ez, Estatu Batuetako kolpea eta Brasilekoaren antzekotasunak, nola biltzen ari diren, Espainiar Estatuko ultraeskuina eta
bertze herrialdetatakoak, ez, Hungariakoa hain zuzen ere, ez direla bertzaleak, erraten zuen bezala bertze horrek, Italiakoa, eta ez? Orduan, ez dakit nolabait ere, paralelismo bat ez alduen hor, Bidasoan gertatzen zen honekin, eta ez aldizun eman, pentsatzeko zerbait tipo, begira nola funtzionatzen duten, ez? Nola ordenaren erabataldekoak diren, kanpora begira, baino gero, ez? Zerrikeriak eta korrupzio atzetik, bueno, hortxe uzten dizut. Bai, zentzuzko galdera da. Ze azken finean, 1936an bi faktore nabarmen daude. Batetikan ultraeskuinaren antolatze hori, eta beste aldetikan gizarteak bizi zuen egoera. 1936an Irunen, Irun aipatzerren, baina Espainiar Estatu osoan ere langabezia ikaragarria zen. Eta gaur egun ere langabezia ikaragarria da, gehien dutenek gehiago dute, eta beraz egoera kaskar batean gaude. Egoera kaskar horrek zer egiten du askotan, jendeak haustura nahi izatea, eta haustura nahi horretan, gertatu ere gertatzen da, hori, behar bada Euskal Herrian ez hainbeste, baina gertatzen da, Espainiar Estatuan, langileak diren asko, gero Vox bezalako alderdietara jotzen dute, haustura horren bila, baina azkenean, haustura faltsu bada, azkenean badakigulako, alderdi horien interesak zer nolakoak diren, eta behar egoera horretan bagaudela, egitate bada. Ziklo aldaketan gaudela ere bai, egitate bada. Ekonomikoki azken urtetan aldaketa handiak izan dira geure herrian. Polarizazio hori ere ikaragarri areagotu da. Beraz, zantzuak badaude. Paralelismoak egiteko, noski, zer egin behar dena da, antolatu eta aurre egin. Egi, akitzeko, non bilatzen aldugu informazio gehiago, non aurkitzen aldugu, hain zuzen ere monografiko hau? Monografikoa eskuratzeko, modurik egokiena berara heltzea da, heldu den ostegunean, arratsaldeko 7:00 bertako kulturretxean, goitik bera aurkeztuko dugu monografikoa, eta bertan izango da aldizkaria eskuratzeko aukera. Baita ere, gure webgunearen bitartez, 3bbikoitz, kepaordoki.mhb.eus bitartez, bertan ere, nahi izan ez gero, harremanetan jartzeko aukera dago, eta gurekin harremanetan izan ostean, ez dugu inolako arazorik antolatuko gera, aldizkaria helarazteko, baina baitaren gaur egun formatu fisikoan badaukagu, bakarrikan gure intentzioa delako, Euskal Herrian zehar, itzulian ibiltzea, aurkeztuz komandantzia monografikoa, baina gerora horren ostean, denbora baten ostean, aldizkariko eduki guztiak digitalizatuko ditugu, eta beste proiektuekin egin dugu moduan, informazio osoa webgune horretan izango da eskuragarri. Bidasoako elkarte memorialista, Kepaordoki egin duen lan hau, monografiko hau, Bidasoako komandantzia militarraren inguruan, aipatzen genuen moduan, ikusteko frankismoaren botere gune honek ze errelebantzia zuen, estrategia orokorrean, nola bazuetuan loturak faxistekin eta naziekin, eta nola, adibidez, ez dugun ezagutzen gure historiaren zati garrantzitsua handitz, Irunen bertan, kontzentrazio esparruak egon zirela. Guzti hortaz, gehiago ezagutzeko, aipatzen zuen bezala hemen, begi leku honak, elkarteko kideak, izanen ditugu, aurkezpenak, beran urrengoa, eta monografiko hau eskuratzeko aukera beraz. Begi leku hona, mila esker handitz, gaurkoan hartutako tarte honengatik. Zuei eta nahi duzuen arte. Bihar hortzegunean hemen egoren gara berriro berri eta elkarrizketa gehiagorekin, baino adi, hau ez da gaur izan dugun guztia, zeren zozketa bat dugu zuentzat. Xaloa telebistan, zozketa bat dugu zuretzat, zehazki Gaiarre antzokian otsaiaren batean izanen den hondamendia antzeslanerako sarrera bikoitza zozketatuko dugu. Honda mendia zabortegi bat hartzen duelako izpide antzeslan honek,
Zaldibarko 2020ko gertakizunak zehazki, bertan hil baitziren bi langile. Axut konpainiaren antzezlan hau euskaraz izanen da, Gaiarren datorren asteazkenean otsailaren batean, atxaldeko 8etan. Zozketa honetan parte hartzeko, adi, Hondamendia antzezlaneko aktoreetako baten izena bidali beharko duzue gure WhatsAppera eta gure zenbakia hemen azpian duzuena. 6-4-4-6-8-9-8-2-3. Eta zozketa noiz eginen dugu? Hementxe magazinean urtarrilaren 30ean asteartean. Zorte on! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.